Egunon, Gurutze Santuaren. Begira, bidean gora goaz eta gizonaren semea apaiz nagusien eta idazlarien esku utzia izango da. Hauek heriotza epaia emango diote eta atzerritarren esku utziko dute, izeka egin dezaioten eta zigorkatu eta gurutziltza dezaten, baina 3. egunean piztu egingo da. Jauna, zuk gurutzearekin egin zenuen bidea berritzera gatoz. Egizu arren zure sentipen berberak izan ditzagula geure gogoikeria ukoa eginez zurekin gurutziltzaturik, zure berpistea gugan berritu dadin. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Lehenengo geldialdia, Jesus hiltzea erabaki dute. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedenkatzen zaitugu, zure gurutze santuaz mundua berrerosi zenuelako. Pilatok judutarrei galdetu zien, zer egin behar dut Mesias dioten Jesus honekin? Haiek erantzun, josi gurutzean, orduan Barrabas askatu zien, eta Jesus zigortu ondoren haien esku utzi zuen gurutzean josteko. Jauna, zuk askatasun osoz onartu dezu gure pekatuek merezi zuten heriotza. Egizu, zure nekaldian bat eginik, jainkoa gauza guztien gainetik maita dezagula. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jauna, amudeni nahi gabe. Taz errukia. 2. geldialdia, Jesus gurutzea sorbaldan duela. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeikatzen zaitugu. Zure gurutze santuaz mundua berrerosi zenuelako.
Gure nekeak hartu zituen ark eta gure minak eraman. Lepradun bezala geneukan, jangoikoa joa eta lotzarazia. Gure pekatuengatik alde zulatua, gure gaiztakeriagatik txikitua. Haren gainera erori zen, guri pekatu ematen digun zigorra. Haren zauriek sendatu gaituzte. Jauna, apaltasun eta elkarmaitasunaren eredu izan zara guretzat. Lagunegi gozu eguneroko gure gurutzea hartzen eta besteak maitatzearen zaitasuna adoretsu eramaten. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jauna, damudetzu nahi gabetua, izazunitaz errukia. 3. geldialdia. Jesus lehenengo aldiz erortzen da. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutze santuaz mundua berrerosi zenuelako. Naigabez hiltzeko zorian nago. Jauna, zeure burua eserestuz gora jaso dezu erorira zegoen mundua. Egizu geure ezinetan eta erorialdietan zutaz gogora gaitezela. Zuganako gure leieltasuna behin ere hautsi ez dadin. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jauna, damudetzu nahi gabetua, izazunitaz errukia. Jauna, zugana guztiz damuturik, zure Laugarren geldialdia. Jesusek bere amarekin topo egiten du. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutze santuaz mundua berrerosi zenuelako. Agertzen zaio ama, negarrez bidean, aizez arintasuna, bien bihotzean, aizez arintasuna.
Begira, Israeldar asko erortzeko eta beste asko altxatzeko ipinia dago hau, eta eztabaida sortzen duen ezaugarri izango da. Horrela, bihotz askotako asmoak argitan ager daitezen, eta zer horri ezpata batek aldez aldi zulatuko dizu anima. Jauna, gurutzeko neke minetan zeure ama ere tarteko nahi izan zenuen. Emaiguzu Maria Virginaren nahi gabea gogoratuz, zure nekaldiari falta zaiona gugan osatzea, zure elizanen onerako. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jauna, damudez zu nahi gabetua, izasunitaz errukia. 5. geldialdia. Zirinearra ematen diote lagun Jesusi. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutze santuaz mundua berrerosi zenuelako. Simon, zirenetarra, hartzen dute gaur, gurutzea eramaten, ikasi bezagun, gurutzea nirekin etorri nahi duenak, uko egin diezaio bere buruai, arbeza eguneroko bere gurutzea eta jarrai bezait. Izan ere, bere bizia salbatu nahi duenak galdu egingo du, baina bere bizia niregatik galtzen duenak salbatu egingo du. Jauna, nolako samurtasunez begiratu zenion zure gurutzea eraman zuen gizonari. Lagunez zaidazu gorputzeko naiz espirituzko nekeaz daramatzenen gurutzea eramaten. Zu gure artean bizizaren seinale argia beroiengan ikusiz. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jauna, damudez zu nahi gabetua, izasunitaz errukia. 6. geldialdia. Veronikak aurpegia garbitzen dio Jesusi. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutze santuaz mundua berrerosi zenuelako. Ederrik eta giza antzigabe ikusi genuen eta itxura etxeginik gabe, barregarri eta gizonentzat azkeneko. Oinaz gizon egina, nekeen berri dakiena, ez ikusi egiten zaionetakoa, gaitzetzia eta baztertua. Jauna, emaiguzu ausardia zure zailtasunetan, zure aitormena egiteko. Ezar ezazu gugan zeure irudia, zure berrei gizonemakoei eman dezaiegun. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jauna, damudet zu nahi gabetua, izasunitaz errukia. 7. geldialdia. Jesus 2. aldiz erortzen da. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutze santuaz mundua berrerosi zenuelako. Astunaren arpiz,
Gogor bultzatu ninduen erortzeko, han zegoen Jauna ni laguntzeko. Nire indar eta nire kemain Jauna, ura gertatu da nire salbamena. Ema Jesu Jauna, eramanpen eta maitasun espiritua zure izanagatik sufritzen duten fededunei, zure agintzarien benetako testigu leialak ager daitezen. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Jauna, damudet zu nahi gabetua, izazunitaz errukia. Zortzigarren geldialdia. Jesusek Jerusalengo emakumei hitz egiten die. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutze santuaz mundua berrerosi zenuelako. Gizatalde handia zijoanaren atzetik, baita ere bular joka eta negarrezaren gatik. Itzuli zen Jesus haiengana eta esan zien, Jerusalengo alabak, ez egin negarrik niregatik, egizuen negar zuengatik eta zuen umeengatik. Egurreztearekin hau egiten badute, zer ezote da gertatuko ilarrarekin? Jauna, gure egintza txarrengatik damutzen gara sarritan, baino gutxitan gure jarrera okerragatik. Emaiguzu bihotz damutua eta apala, zure neurri gabeko errukiaz adizkidetuta, zure maitasunaren testigu izan gaitezen gizartean. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Jauna, damudet zu nahi gabetua, izazunitaz errukia. 9. geldialdia. Jesus 3. aldiz erortzen da. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutze santuaz mundua berrerosi zenuelako. Iru
Bekaturik ezagutu ez zuen ura, Jaungoikoa guregatik bekatu bihurtu zuen. Gukarekin bat eginda, Jaungoikoaren salbamena iriz dezagun. Jauna, zure graziak lagundi ezagula gure ahultasunean. Munduaren salbamenerako zeure bizia eman erazizizun maitasunez bizi gaitezen beti. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Jauna, damudezu nahi gabetua, izazunitaz errukia. 10. geldialdia, Jesusi jantziak kentzen dizkiote. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutze santuaz mundua berrerosi zenuelakeo. Munduaren aurrean, jantziak kendurik, hor dago Jesus gora, dana lotxaturik, hor dago Jesus gora, dana lotxaturik. Jesusen egia hau da, zuen lehenengo jokaera zarra alde batera ustea, atseginkeri nahiak usteldutako gizon zaharra alde batera ustea uste. Eta Jaungoikoaren arabera egina den gizon berriaz jastea, egiazko zintzotasunez eta santutasunez. Jauna, emaiguzu etengabeko bihotz berritzearen espiritua, latz bizitzeak eta ondasunak iragankorretatik aske jokatzeak, betiko ondasunei erabat itxatzita jarri gaitzan. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Jauna, damudezu nahi gabetua, izazunitaz errukia. 11. geldialdia, Jesus gurutzean josten dute. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutze santuaz mundua erosi zenuelako. Gurutziltzatu dute, zainak urraturik, ezurrak azkaluaz, beren hiltzetatik. Ezurrak azkaluaz, beren hiltzetatik. Izan itzazue zuengan Kristo Jesus idagozkion asmoak. Hark jainkoaren izaera beretko izanik, morroi izaera hartu zuen, eta apaldu egin zuen bere burua menpeko eginez eriotzaraino, gurutzeko eriotzaraino. Emaiguzu Jauna zure antzera besteak gu geu baino handiagotzat edukitzea, maitasunez bakoitza besteen zerbitzari izan gaitezen. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Jauna, damudezu nahi gabetua, izazunitaz errukia. 12. geldialdia, Jesus gurutzean hiltzen da. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutze santuaz mundua berrerosi zenuelako. Hilda
Ez da maitasun handiagorik norbere bizia bere adizkedeengatik ematea baino. Egizu jauna, zure nekaldiaren eta heriotzaren misterioa bizi dezagula, zure maitasunari erantzunez, geure bizitza gure senide diren gizon emakumeen alde emateko prest egon gaitezen. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jauna, damudezu nahi gabetua, izasunitaz errukia. Amairugarren geldialdia. Jesus hila bere amaren magalean. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen zaitugu. Zure gurutze santuaz mundua berrerosi zenuelako. Zutik, gurutze ondoan, ama samina zegoen, eta semea zintzilik, haren harimaren mina, zazpi espatez egina, han zegoen larririk. Hots ama maite iturri, zurekin oinaze biziar dezadan egizu. Zutu Kristoren maitea bihotzau, eta haren aurrean eder egin nazazu. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jauna, damudezuna gai berbetua, izasunitaz errukia. 14. geldialdia. Jesus hilobian ipintzen dute. Agurtzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen zaitugu, zure gurutze santua mundua berrerosi zenuelako.
Egi-egiaz diotzuet, garialea lurrean erori eta hiltzen ez bada, bakar gelditzen da, baino hiltzen bada alea ugari ematen du. Jauna, bekatuaren ilunpeak zure piztueraren aintzaz garbitu zenituen. Piztu ezazu kristauanengan jainkoaren seme-alaben espiritua, gorputzez eta arimaz eraberrituta, zure zerbitzura bizi gaitezen. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jauna, damudet zu nahi gabetua, izazunitaz, otoitza. Gu Kristorekin hilbagera, sinisten dugu bizi ere berarekin biziko garela. Izan ere, badakigu Kristo hilen artetik piztu zenez gero, ez dela berriro hilko. Heriotzak ez duarengan gehiago aginterik. Haren hiltzea, pekatuarentzat behin betiko hiltzea izan baizen, eta haren bizitzea, jangoikoarentzat bizitzea da. Horrela bada, zuek ere eduki itzazue zeuen buruak pekatuarentzat hilak bezala, eta jangoikoarentzat biziak, Kristo Jesus gure jaunagan. Maitasunez, gurutziltzatutako gure jauna, jantzi gaitzazu zutaz, eta egitzazu gure sentimenduak, zure sentimenduak antzekoak. Horrela gure bizitzak zurearen agerpen izan daitezen. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan,